Alaia, manaletxe puntuakin, duki behar da bezala. Ba hori, beti laguntzeko gineekin, edo zein gauzetan. Osa, bai, biziketan, bizita osu, baino, korrikako lasterketan, playerotan, aztin, osa, beti laguntzeko prest. Juan Jose bera ziurtu guegun, Zarautzen jaio eta Zarautzen dana indakua, eta Zarautzen txirrunda ikiru dekartean, 1996-etik, 2008-te ondan presidentia. Eta bea beti, ba, jendeak goratzeu, bea, bera zierto, con un peto, banderin, ipurito. Anaizarren apuntatu zen, da hortikan urte bete o bi urtea ja presidente bezala jarri zuen, 1996an presidente. Eta 2021 arte, antxe, agarrau, alkargo. Bizitzardila hor sartuta, klubian. Eta betien nio, baina hori presidente, baina oza, klubeko bat gehiago. Beti lanian, jendia bilatzen, txosna lanian, da, dana. Baina hori, beti karrera inguratzen zala, eta pum, beti pendiente bat kruzia egin berdiala, ze karreteratik pasa, ze trafikoa moztu, eta beti hori, da, laneako. Baina postasuna hori, ba, ikustia mutiko eskorrean nola ibiltzeian biziketan, eta gero urtia pasa eta kaletik kaso egin da, oi, ze mugusta, zea, eta... Azkenen, bihotza betetze horrek. Ba, zenen guri transmititu dugu bolondrez lan hori nola dan, ze zema betetzen duen barrutikan, eta guke bide horretikan segitzen dugu. Zer, behak indako pausu horiek, ba, igualatzen saiatzen, gea. Lan talde gutxi, baina polita dakau, eta horrekin hori, bere pausua segitzen. Katia ez poskatzeko, bainez. Ba, ilusio joan diakin. Ba, azken hori ikustea, guk etxen ikuste genuna, ba, etxetik kanpore ikusten dela. Beak lan asko indula, ziklismo gatik eta herrian gatik, eta ba, hori, ba, esker honeko hori guke asko eskertzen dugu.